Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu edozein triangeluren barne angeluen batura beti 180 dela. 3 demostrazio desberdin egingo dugu. Lehenengo eta behin, triangelua horrela tolesten baldin badugu, ikusten duzue 3 angeluek angelu laua osatzen dutela. Hau da, 180 gradu. Hau papelarekin zeuek ere bai egin dezakezu. Eta hau edozein triangelutarako. Nik triangelu aldatuten badot, bardin-bardin. Tolestu ezkero, 180 gradu. Bigarren demostrazio bat izango litzateke, biraketaren bidez. Hau da, nik triangelu honen kopia bat honela biratzen dut, bigarren kopia honela, eta oingotan ere bai, 3 angeluen batura 180 gradu da. Eta 3. demostrazioa izango litzateke, nik angeluak trasladatzen baditut, 3 angeluen batura 180 gradu da. Gero arte!